Berriak saio berri batera gaur abuztuak 27 elkarrizketa bakarra izango dugu. Gurekin Lorea Lizarreta izango dugu Baztango zinegotzia dena. Baztango udalak Nafarroako gobernuarekin batera ikerketa bat bultzatu du mugaz gainiko moneta sozial baten bideragarritasuna neurtzeko. Baina honekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1522an 4 nafar exekutatu zituzten gaztelar agintariek Iruñean. Urte batzuk geroago, 1874ean, karlistek Iruña setiatzeko posizioak hartu zituzten, bigarren guda karlistan. Egun berean, baina 1883an, 6 pertsona hil zituen Guardia Zibilak Donostian, manifestazio bati tiro egin ostean. Eta bukatzeko 1981ean, emakume talde bat Galestik Inglaterrara bidea egiten hasi zen, Aebetako base militar baten aurka. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Larunbatean arratsaldeko 8etan Zubikpeko bertso saioa egingo dute Garesen. Saioa Alkaitza, Amets Arzaiuz, Maialen Lujanbio eta Julio Soto izango dira bertsotan. Ander Aranburu gai jartzale dutela. Jarduera doakoa izango da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Argazki nagusian, Oaia Otaño pilotari gipuzkoarrak emakumezkoen zesta punta modalitatean jaurti du pilota Labriten. Titularrean bete-betea lehen hitzorduan. Espainiako selekzioak debuta egin du 22 urtez azpiko munduko txapelketan, 8 garaipenekin. Erdiko berrian, Nafarroak 27.754 arma lizentzia ditu. Hori koloreko berrietan, alde batetik, Osasuna Boiomo fitxatzea negoziatzen ari da. Beste alde batetik, Iker Muñoz gaur ebakuntza gelatik igaroko da. Jarraian, brontze bikoitza Fantobarentzat munduko hegaldi txapelketan. Gainera, erronkariko abeltzainek hartzak kanporatzea eskatu dute. Eskuineko berrietan, batetik, Nafarrak eskolak hartzen lehenak izango dira, hilaren 5ean hasiko direnak. Bestetik, Borrelek dio Europak bizirik iraun nahi badu gehiago batu beharko dela. Jarraian, 6,5 milioi Iruñeko udaltzainentzat, proba fisikoen plusaren atzerapenegatik. Bukatzeko, Kaparrosoko baterien instalazioak 70 lanpostu inguru sortuko ditu. Diario Navarraren titular nagusian, Borrelek ohartarazi du Europa ez dagoela prest munduaren gogortasunaren aurrean. Argazki nagusian, Josep Borrell Europako Batasuneko kanpo arazoetako eta segurtasunerako goi ordezkariak jaso zuen atzo saria eta Gonzalo Martín, Pablo Zalba, Luis Colina eta Maria Txibiteren txaloak jaso zituen. Udako ikastaro Europarrak, Diario de Navarra Fundazioak eta Ekipo Europak antolatu dituzte. Navarra Puerta de Europa saria eman zioten atzo Iruñean. Sozialista historikoak estrategia komuna eta defentsarako baliabide gehiago defendatzen ditu. Eskuineko berrietan, alde batetik, Iruñeak 6,5 milioi atzerapen ordainduko dizkio bere udaltzaingoari. Beste alde batetik, Nafarroan ematen den zerbitzua salatu dute Renfeko sindikatuek. Jarraian, 20.000 nafar inguruk Ameriketara emigratu zuten 19 eta 20. mendeetan. Goiko berrietan, batetik, 17 espezie inbaditzaile hauteman dira Argaren inguruan. Bestetik, San Adrian Grand Prixerako sailkatu da. Bukatzeko, Boiomo Osasunatik pauso batera 5 milioirengatik. Gara egunkariaren titular nagusian, Macronek uko egin dio ezkerreko gobernu bat onartzeari. Frantziako presidentea eskuindarren zentsura mozioaren mehatxuan babestu zen Fronte Popularraren exekutibo bat errefusatzeko. Argazki nagusian, langileek eta pazienteek
Al-Aqsako martirien ospitalea ebakuatzen. Titularrean, Gazako osasun langilei egindako torturak lehen planoan. Erdiko berrian, Parisek dio Duroben atxiloketa ez dela politikoa. Artefaktua atalean, Ertzaintzak Batasunaren egoitzak itxi zituenekoa. Gaur duela 22 urte Ertzaintzak Batasunaren egoitzak itxi zituen Bilbon, Gasteizen eta Donostian. Baltasar Gartzon epailearen gidaritzapean Euskal gizartearen zati bati ordezkaritza politikorako eskubideak kendu zion prozesuan kaltebegi esanguratsua izan zen. Polizia gogor oldartu zen egoitzak babestu zituzten militanteen aurka. Berriaren titular nagusian, SOS Aiaraldeak salatu du mediku falta jasanezina dela. Arabako eskualdeko plataformak adierazi du asteburuan Laudion izandako heriotza ez dela gertaera puntual bat. Argazki nagusian, Kiebeko herritarrak metroan babestuta atzo. Titularrean, lurpean babes hartuta. Errusiak Ukrainako 15 eskualde eta Kiev hiriburua bombardatu ditu. Energia azpiegiturak izan ditu helburu. Ezkerreko argazkian dutxa bat dugu. Titularrean 4 minutu dutxan. Ura aurrezteko kanpaina bat hasi dute Nafarroan. Beheko berrietan alde batetik Macronek ez du onartu ezkerreko gobernua eta kontsultak egiten hasiko da berriro. Bestetik autoen bateriak birziklatzeko Kaparrosoko planta 2026an hasiko da lanean. Jarraian Euskal Herriko tunelak izeneko udako seriaren lehenengo atala dugu. Gainera, historian Aztarrika udako seriaren 7. atala baita ere. Goiko berrian Bilboko aste nagusia gazi gozoa izan dela adierazi dute konpartsek. Euskal Herria irratiaren titular nagusian, Jon Barbarinen hitzetan, keinu antzerkiaren lengoaiarekin oso eroso sentitzen gara. Amiko Teatro Konpainiak Kinky Games antzezlana ematen du ostiralean arratsaldeko 7etan Gaiarre antzokiko udako egitarauaren eskutik. Eskuineko berrietan, goikoan, 4.800 euroan erosi du Baserri Berrik Artzai egunean zaritutako infernuko gasna. Artzai egunaren 56. edizioa ospatu zen igandean Uharte Arakilen arrakasta handiz. Antonio Alustiza Aresoarrak lortu zuen bere 22. txapela bat txakurrarekin eta gazta onenaren saria infernuko errota gasnategiarentzat izan zen, 3. urtez jarraian. Behekoan, Elorri Arkotxaren hitzetan, zuberotarren gutunek erakusten dute herritarrek euskaraz idazteko ahalmena eta nahi zituztela. Zuberotarrek 19. mendearen amaieratik Lehen Mundu Gerrara arte gutun bidez izandako komunikazioa aztertu du Elorri Arkotxa ikertzaileak nupen eginiko tesian. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, temperatura maksimoek gora egingo dute berriro eta giroa udakoa izango da, barnealdean 0 puntu batekin. Giroa eguzkitsua izango da, erdi mailako hodei eta goi hodei batzuk agertuko diren arren, eguzkiari leku dexente utziko diote. Ipar partean egunaren amaieran behe-hodei batzuk ere ager daitezke, baina eguzkiaz goza ahal izango dugu. Goizean goiz hego ukituko haizea ibiliko da eta eguerdian kostaldean brisa altxatuko du. Arratsaldean barnealdean haizea iparraldera aldatuko da eta kostaldean mendebaldetik finkatuko da. Asteazkenean ezegonkortasuna areagotzen hasiko da egunaren amaieran eta gauean zaparrada trumoitxoak bota ditzake. Hala eta guztiz ere, egunaren zatirik handienean eguzkitsu egongo da, Kantauri isurialdeko zenbait tokitan izan ezik, behe-hodeiren tarteak agertuko baitira. Hegoaldean, bero kontuekin jarraituko dugu eta 30 graduak gaindituko dira. Iparraldean, berriz, tarteka lainotuago egongo denez eta ipar ukituko haizea ibiliko denez, giroa freskoagoa izango da.
Kaixo, lehen aipatu bezala orain Lorea Lizarretarekin egongo gara, Baztango zinegotzia dena. Kaixo, zer moduz? Egunon, Baztango udalak Nafarroako gobernuarekin batera ikerketa bat bultzatu nahi du, ezta? Eta zertan datza ikerketa hau? aspalditik heldu zaigun zerbait da eta esku artean dugun afera hau, Nafarroko Gobernuko Memoria eta Bizikidetza Kanpo Harremanak eta Euskarako Departamentuarekin sinatu dugun hitzarmen honetan, tokiko moneta osagarri bate baztanen ezartzeko aukera pixka bat aztertu nahi dugu. Hortik daia, aspalditik da izan du baztanek harremana bai Eusko Iparraldeko txanponarekin, eta dagoeneko ere indira hainbat ekimen eskualdeko eragileekin eta bertze halako zerbait txertatzeren inguruan, ez? Ikusten dugulako olako moneta osagarri batek, ekartzen alduela lurraldeko ekonomia indartzeko, darles tresna baliagarri bat, zubiak ere ikitzeko, eta batez ere hori, bertako ekonomia hori indartzeko. Eta nola funtzionatuko luke moneta honek? Hori da aztertuko dena, batez ere alde batetik, horretarako laguntza tekniko bat kontratatuko da. Halako tokiko txanpon baten bideragarritasuna aztertzeko, eta gero baita ere, behar dituen berme eta lege guzti horiek definitzeko. Eta horren arabera, gero diseinatuko da prototipo bat edo, martxan nola paratu, ze erabilera prozesu izanen duen, ze trukatzeko modu izanen diren, izan ere honen gakoetako bat izanen da, ea mugaz gaindiko txanpon bat izaten alko den. Errate baterako, euskoarekin zubilanak izateko, eta gisa honetara, muga deritzogun honen bi aldetako ekonomia hori gehiago indartzeko. Orden hori da, pixka bat eztartuko duguna izanen da, nolakoa izanen den txanpon hori eta nola martxan paratu. Eta ze esparruetan aplikatzeko pentsatua dago? Hitzarmenaren baitan ere, ikerketa honetaz gain sartzen da, tokiko eragileekin eginen dinamizazio lan bat. Bertan, arras garrantzitsua da, sektoreak derren dezagun, eragile sozioekonomiko diferenteen parte hartzea, zen balioen gainean eginen den txanpon hau, bereik definitzea zein diren bereindako ere onuragarriak izanen diren arloak, eta gisa honetara, sektore ezberdinen arteko zubiak eta ekonomia zirkularori bulkatu ahal izatea. Dagoeneko baztanen zorionez antolatuta dugu lehen sektorea, artisauak, merkatarideak eta eta hauekin eginen da zuzenean lanketa hau, gerora poliki-poliki beraien baitako ekonomia horretan sartzeko. Eta nola sortu zen ikerketa hau egiteko ideia? Behar bat ikusten duzue moneta sozial honen beharra? Hastian aipatu bezala aspalditik bada harremana kasu honetan iparraldeko eusko elkartearekin. Bere garaian ere, izan ziren baztanen, azaltzen, eta aukera interesgarri bezala ikusi zen ja garai hortan, gero pandemia pixka bat moteldu zuen dena, baina jarraitu dugu harremanetan, beraiekin, eta Euskal Herri mailako bertze eragile batzuekin ere, halako txanpon batek izaten alduen egiten inpakto ekonomiko, soziala eta ekonomikoagatik, ez? Eta gizartara, elkarlanean segitu dugu, eta erabaki dugu orain momentu egokia izaten altzela, bertze pauso bat emateko, indartzeko, eta egiteko proba piloto baten edo prototipo baten gainean hori marrazteko, eta helduen urtetik goiti aitzinera segitzeko aukerak ditugu. Eta adibidez, ze onura ekarriko lituzke? Kasu honetan guk erreferentziatzat aipatu bezala hartuko dugu euskoa, badira ere tokiko moneta gehiago munduan zehar, baina euskoa dela Europa mailan erabiliena dena, eta aipatu bezala ez tokiko moneta bat osagarria da, hau da ez du euroa arrizkatzen, baizik eta osagarria da. Eta txanpon bat izateaz gain balio batzuen gainean, ez? Ordean balio hauek gero ekarpen ezberdinak egiten aldizkiete balio hoien gaineko elkartei errete baterako, zuk zirkulazioan dituzun txanpon horiek
gero badakizu tokiko beltze eragile bat iritsiko zaizkiona, eta gisa hortara bertako ekonomia zirkular hori zuzenean indartzen du, eta gero lurraldearekiko atxikimendua ere handitzeko aukera ematen du. Eta ikerketa esan bezala oraindik ez da hasi, noiz hasiko da edo noiz daukazue pentsatua honekin hastea? Bai, hori Nafarroko gobernuarekin sinatutako hitzarmen eta diru laguntza honen baitan 2028an egiteko beharra dugu. Dagoeneko, lehen harremanak eta egiten hasi gara, baina orain azkenean bete-betean murgilduko gara lanetara. Eta nola izango da ikerketa prozesu hau? Hoi da, aipatu bezala, lehenik izanen da ikerketa bat, teoriakoagoa, edo pixka bat balegidi aldetik bete beharko dituen, legezko irizpide horiek eta zertzea bideragarritasuna eta bar, eta gero bertze aldetik tokiko eragileekin dinamizazio lan bat, nahi ditugun balioak ongi definitzeko, oinarria, funtzionamendua, nor egonen den prestasteko, norrez, eta erremezara parte hartze prozesu gisako bat izanen da. Eta ze baldintza bete beharko lituzke baliagarria izateko edo bideragarria izateko? Hoi guk ez dakigu, kontratatutako teknikariek aztertu beharko dute, baina egia da, kasu honetan Espainiako Banku Zentralarekin izan beharreko hartu emanak, bankuekiko sarrera irteerak eta alako afera guztiak ongi aztertu behar dira, eta gero bertzalde aipatu duguna mugaz gaindiko txanpon osagarria izateko aukera horietan ere, ez daude esperientzia honitz mundu mailan, eta, ari hauek ongilotu behar dira gero hankasartu aitzinetik. Eta Frantziarekin ere harremanetan jarri zarete? Guk kasu honetan hori harremana bai badugula Eusko Elkartearekin, eta Euskoek bai badute Europako bertze txanpon gehiagorekin harremana. Hor badire Frantzia iparraldean, eta leku gehiagotan ere, eta ia guztietan hori esperientzia arrasa berazgarriak, baita Katalunian ere badite. Ez berak, baina antzeko logika segitzen duten bertze moneta batzuk. Eta moneta normal edo ohiko baten egitura berdina izango duke, formatu bera? Ari gara bizkat aitzinetzen, ez? Galdera guzti hauei erantzungo die ikerketa honek. Gaur egun esperientzia diferentziak daude, batzuk izaten dire txanpon fisikoak, bertze batzuk gaur egun virtualki egiten da lana batez ere, bai txartelekin edo baita eskudirutan beharrean aplikazioen bidez, eta egia da, buntzetan garbiagoa dela, kanbioak egiteko eta bertze ere. Errazagoa, ordean baloratu beharko direa ikerketaren baitan, afera guzti hauek. Eta ezarriak dauden mugaz gaindiko moneta hauek, nola egiten dute elkarlana jada ezakit legezko monetarekin? Ni ez nahiz horretan aditua, guk baztanen egia da, esperientzeri segika ailegatu garela puntu ontara, baina bai, eran nahi dut legezkoak dira, posible dira, dagoeneko badira banku zentralekin harremanak, eta, kasu honetan hemen zerbait ere berria izango beritzere, beltzalekuetan egiten da, espero dugu arazo nagusirik ez izatea. Normalean baliokideak izaten dira, kasu honetan, errate baterako iparraldeko kasuan euro bat da, honek gauzak erresten ditu, eta bertako bankuekin eta lan egiteko moduak, hori finantza arloko teknikariek aztertu beharko dituzte. Eta nola uste duzu bertako herritarrek erantzungo dutela? Espero dugu alera ona izatea, orain arte izan ditugun hartu emanak tokiko eragileekin, bai merkatariekin eta aski positiboak izan dira, eta beraiek ere ilusio azaltzen duten proiektu bat da, baina bertxaldetik beldurrez ere, izan ere, kasu honetan instituzioetatik bulkatzen ari den zerbait delako, ez delako herritik sortu den behar batetik, honek ere, jendearen implikazioa mugatzen duzentzu batean, eta hori zalantzaz beteta, eta baita ere ilusio zaber jendeari pizgarri gisako batera izaten den. Eta zer da ikerketa honetaz espero duzuena?
Bueno, espero dugu halako bideo horri bat bederen emane izatea, ez? Hauek dira eman behar diren baldintza hauek betetzen dira edo ez dira betetzen, eta baztanen kasu honetan martxan jartzeko, olako pauso batzuk segitu behar izatea, ez? Eta txosten honek, markatuko dizkigu ondoko urterako pausoak, eta aitzinera begira ere, martxan jartzeko esperientzia bat izan dadin. Bueno, Lorea, ja bukatzeko ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Momentuz hori gure lanean jarriko garela honekin, eta espero dugu udazken akabaran berri gehiago izatea, eta hemen izanen gaituzu kontatzen. Bueno, ikusiko dugu zer moduz joaten den ikerketa, eta hitz egiten dugun hau bukatzerakoan. Ongi da, mila esker. Bueno, zuri, agor. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.